Gabez navegatuz aurkitu zuten Amerika gela ontzi bat da eta ur pozoindutik edaten genuen bidaian gutako dira ausartenak itsasora soilik euria eta pertsonak amiltzen dira bidaian naufrago batzuei eskua eman
esan beste saia hobeak izaten gaurko egunean nire fusila meonduak ez du gehiagirako balio baina banade zerua garbi ikusten dut ontzia piztuko mandante. Sweet Van Hollerman izenekoa tempo eman zaharkitutako etxe batez hitz egiten zen esaten zuen hormek ezin dute gogoratu beroa zer den gabeko arnasi zoztuak azala zartatzen badie denaztu dute
maiatza da zure etxean barruan kogela batetan izkutatzen zara beroa bihotzarera dakar berriro zerua urdin dago gaur inoren fosilamendua mundua beti da ezberdin esnatzen zaren maiatza guztietan beti zara ezberdin lo ezinetik ateratzerakoa argia hormetan bihurri dabilitza soak zurekin jolastu nahi dut ikutu nahi zaitu